I will wear a green willow all around my hat for a 12-month and a day. If anybody asks me the reason why I wear it. Haizearen zirimolek urrunera eraman ditzakete kapelak. Iruduimena piztu ditzaketen elementuek istorio oso bat eraiki dezakeen antzera. Eta hala, kainoiak, kanpaiak, burrumbak, oroimena eta herrikoen gorabeherak bildu ditu Joxa Noiz Arruti idazleak, Amazurtza izeneko eleberri beltzean. Joxan Hilbeltza bekari esker idatzitako liburua, intrigazko, ikerketazko novela beltza, novela historikoa. Zenbat gozatu dugun liburuarekin? Bueno, postena gozatu izana, baina berez Hilbeltzak eman ziena da aukera bat, denbora hartzeko, nire egunerokotasunean ordu batzuk hartzeko hortarako, bai dokumentaziotarako eta bai idazteko, eta hori da berez bekak daukana, akuiluna. Euskal Filologoa, zeu, badau, lana, beste sasoi batera joango gara, non kokatuko gaitu liburuak? Bai, Donostin 19. mendean, baina oso Donostirako oso urte berezian, 1876 urtean, urte hortan beste, urte eta aurreko urtean ere bai, Hortzko menditikan, Arratzai menditikan, karlistek egindako bombardaketapean ondu zen hiria, ia urte oso batez, irailetik otsaila bitartean. Eta, orduan hor dago mugimendu guzti hori, hau da, gerra giro horretan, dauden bestelako gerra txikiak, agertzen dira liburuan. Eta, saiatu gara hori pixkate isladatzen. Urteko urtarril elurtu baten, errege besteratik, hasiko gara hilketa bat, egongo da? Bai, novela beltza izateko behar dugu olako eriotza edo olako gertakari beresi bat. Eta berez kontakizuna, narrazioen kontakizuna oso motza da, errege bezperatikan, San Sebastian eguna, eta gero bere ondorengo beste egun batzu. Eta hor, gaina hemen jende askok bat dakin bezala, egun hortan bertan, gertakizun oso berezia gertatu zen, personai oso berezi bati gertatu zitzaiona. Eta, gertakizun hori ere novelan badabil, eta hor ere bada narrazioaren parte bat. Bilintz izango da. Bilintz izango da, eta bilintz da, gure guain zorioneku eta hor gabiltzan gara jauetan, gure zori gaiztokoaren paradigmadan bilintz daka horre personaietako bat, eta horre. Antzokizarrean, lan egingo du familiarekin, eta bertan, eroriko da. Nola dituko diogu, Granada bat? Bai, Granada, berez militar ikuspeitik Granada da bere izena, baina berez herritarrek Pepino ditzen zioten, gero hortik anator Pepinazo edo Pepinoka da kontzeptua. Eta, antzokizarrean, garai hortan, por zertu etzan antzokizarra, zan antzokia espaizegon berriagorik, orduan, Donostiko teatroko zaintzaile, bedela, pipa saltzaile, berso saltzaile, zan bilintz ura, badakau hemen protagonista. Sagardotegi zale ibiliko da sasoiko Donostian, sasoiko Donostiari buruzko erradiografia egingo dugu, hemen mapa bategaz hasiko gara bai. Ederra kokatzie eta ederra kontatzen diguzula, Josean aitzakiarekin, nola sortu den hau guztia, bilintz aipatu dugu, bilintz ikerketa bateko laguntzaile izango da? Bai, bilintz ez da ikertzaile zentrala esan genezake. Ikertzaile zentrala, nondik atera duzu, Ponsol izango da, bera kapelagilea izango da, nondik atera duzu pertsonaia hori eta ze ikertzaile mundiala aurkeztu diguzu? Enun nahi uniforme dun detektibe edo ikertzaile bat, eta kontutan hartuta, hemen genitula karlistak, liberalak, milizianoak, Espainiako armadakoak, Mikeleteak, pensatu nuen, zibil bat behartzuela, edo zibil batek behartzuela ikertzaile izan, eta orduan, Donostin garai hortan, bai karlista izan, bai liberala izan, edo bai bestelako izan, denek kapelua edo denek txapela behartzuten ez,
Ponsol izan zitekela, nolabait denekin harreman izan zetzakena, eta beraz, momentu baten informazio biltzeko bai alde batetik eta bai bestetik, Ponsol izan zitekela informazio gune nagusia, gaur egun ere, hor dagoen denda hortan dagoen informazio gune nagusia. Dokumentazio lan handia hitz egingo dugu horri buruz. Guztia zehatz, pertsonaia batzuk, gero, ohar batzuk baduelako biografikoak, eta, aipatzen dizkiguzu izenak, Gros bera, hemen jende ezagun asko ibiliko da inguruan. Gehiago izan zitezke, baina sartu ditu batzu, Gros bat, Kutz, Ponsol bera, gero hemen ibilitako hainbat zinegotzi edo erregidore, garai hortan horrela esaten zalako, baina sausti zala, atxa zirela. Eta hor hainbat enpresario, hainbat militar, hainbat zibil, gerora, etorriko dan Donostia horren sorkuntzan parte hartuko dutenak eta oso pieza esanguratsuak izango dian personaiak. Hemeretzigarren mendera joango gara orduan, gerra amaitzear dagoela, eta, kapelagile zoragarri baten eskutik, eta hori guztia hitz egingo dugu orain, lagunez inguratuta egon zara zeu, idazketa prozesuan, beharrezkoak di, ezta? Lagunen begiradak. Batez ere gainera, nik uste genero hontan ere, behar nituen genero horretan adituak, eta neurri baten ere frikiak ziren irakurle batzuk, ez ohiko irakurleak, eta hor hoien laguntza izan dute idazketa prozesuan edo gutxinez orrazketa prozesuan. Gara esaten da ezta, nire lagunen neure lagune da, orduan gu lagunekara. Hoxe, ala izango da. Nor dator kigu, gero? Gero Kike dator, Kike Amunarrez, eta pentsatzen etorri buruz izango dula, bizitzak eraman gaitu laguntasun, adiskidetasun batera, eta gainera saiatzen garena elikatzen eta mantentzen. Ezkilotxa nagusitu da Urgul mendiaren magaleko hiri txikian. Goizeko 6ak direnez, honezkero egun sentiko argi ezkila ez dute jo beharko Santa Teresakoek. Josean semea galduko duen ama bati azalpenak emateko ikerketa bat abiatuko da, liburuaren hasieratik. Titulu apurtxo etortik, ezta? Irakurle okartzen dugu liburua, amazurtza, eta ez dugu kokatzen bez, sortu duzun hitz bata. Hor liburuak bazeukan, ez dakit, izenburu esplizituko bat izatez, granadak eta kapelak, edo kapelak eta pepinoak, baina nik uste hori irakurleak ikusiko du eta nahiko agerikoa dan kontu bada. Eta, ez da histori nagusia, baina garrantzia daukan beste historia implizito bada, eta da, aurrak edo umiak galdutako familia horiek, ez? Eta kasu honetan, gero historian, gero eta pixu gehiago hartzen duen ama hori, edo ama horiek, izan ere ezpaita bakarra umea galdu duen ama. Eta, hor liburuan bertan aipatzen dut, holako neologismo bat sortu beharra dagoela, ez? Ama zurtza, ume zurtza dagoen bezala, hor protagonista aleman bati esplikatzen dio Ponsolek, ez? Ume zurtza hitza bai, baina ama zurtza ez dagoela. Eta, amazurtzak badauka beste, nik uste, historia horrek badauka beste plano bat. Printzipioz, noski, novela beltz batean ez dana nagusiena, baina, hor zipristin duten duna historio osoa. Berbetan gabiltz, Josean, Donostiari begira, ez dakit protagonistetako bat esan aldugun, Donostia dela, baina kokalekuaren garrantzia, eta kokalekuak hartzen duen kapitulu bakoitzean, pertsonaia oso ezberdinak egongo dira, haratu nahi biliko dira, baina kapitulu bakoitzean eta novelan zier ze presentzia daukan hiriak, batez ere, gerrak birrindu duen herri hori eraikitzen barriro, sasoi benetan ederra, 1876 aipatu dugu lehen. Hola ponpoxo giegatuko agia, baina, esan leike hiria badala beste personai bat, ez? Eta gaina, hemen lezioak ematen hasi gabe, hor kontutan hartu behar da, Donostiak 19. mendean, mende hasieran erreketa, hainbetan aipatutakoa, baina Donostik badaka gero bigarren erreketa, bigarren gerra, bigarren nolabait krisialdi bat. Eta, zirudinean hiriak olako eklosio bat eta olako estanda bat eukiko zuela, turismo zela medio, mende erdian edo, batean, bigarren gerrate karlista gertatu eta hor eten egintzen dena, ezta? Arresiak bota intzian, hau da, bazirudin hemen kontxak beak ukiko zula izugarrizko
arrakasta, Madrileko kortea, Isabel Bigarrena. Baina, bueno, gerra etorri izan eta orduan hori dena gelditu izan. Eta orduan, 1876 urtea da berriro ere, nahiz eta gerra ez den bukatu, berriro ere Donostik bestelako estanda bat edukiko duen aldiaren hasiera. Orduan, hemen kontatzen dena da, nola hainbatek hori aurreikusten duten, eta aurreikusita, nahiz eta gerra ez den bukatu, gero Donostik edukiko ditula eta beharko ditula, hainbat eraikin, hainbat azpiegitura, beraiek ja kolokatu egiten dira hor gero gaur egun ezautzen duen Donostia, ze izan ere nire ustetan gaur egun ezautzen den Donostia garai hortan benetan sortutako Donosti bada. Ez da lehenauko Donosti hura arresia botatakoan ez 1876ko zabalpen, benetako zabalpenaren notikan datorren Donostia da gaur egungoa. Eta nik uste gaur egun ezautzen duen Donostia hau zor diola eguneko oso handi batean gerra bukatu eta zegoen egoera horri zor zaiola. Nolako izango litzateke? Orain egun da 59 urteko Donostia, eta nortzuk bizi ziren bertan, esango dugulako, hemen udaletxeko agintariak agertuko dira, dentariak agertuko dira, tabernariak agertuko dira, sagardotegi jabeak agertuko dira, bertsolariak, langileak. Nolakoa zen? Euskalduna zen, Donosti? Bai, dudarik gabe, gaine, dudarik gabe. Hor garai hortan Donostik batzeukan, Donosti zar baten kutsu handia, parte zarrak irudikatzen zuena, aipatu duzuna, sagardotegiak, baina noski batzuen baita ere sagardotegiak hor Aiete alden, edo Añor galden, edo beste inguruko, beste lurraletan, baina gero Donostiak ere batzeukan ja ordu arte, edo ordurako hasitako abiatze industrial bat, kontua da, industrial abiatze hori batez ere Grosa aldean zegoen, Antigua aldean ere hasita zegoen, baina ez hain neurri gaur egun ezautzen duen neurrian. Eta gero Donosti horretan, bazeon tenkadura bat, ohiko merkatari, ohiko bizimodu, ohiko ezagututako Donosti berri horren modua eta zetorrena. Eta, claro, zetorrena, nolabait, hor bazuden bi fakzio esan genezak ez, liberalak eta karlistak, baina ez preciso gu gaur egun ikusten duen moduan, hau da, badirudi karlistak ziala atzerakoiak eta liberalak ziala aurrerakoiak, baina ez du zertan. Eta, azken finean hemen kontatzen detena da, hortaz aparte, nola bakoitzak bere heltzeko, barrunak ateratzeko, batzutan, alde bat edo fakzio bat ala bestea aukeratzen duen. Eta, Donosti estanda ingo duen horretan, jende asko dago interes askorekin, eta, hor sortzen da pixkate trama hori. Isiltasunaren biografia Pablo Dorsek idatzitakoa aukeratu dut liburua. Pablo Dorsek esaten digu liburu honetan nola egin meditazioa, bere pausoak nola egin dituen, nola hasi den, nola jarraitu duen, eta hainbat lorpena nola hartu dituen liburu honetatik. Ongizatea, bere buruarekiko bakea, baita ere harremanak munduarekin eta beste pertsonekin nola hobetu dituen. Eta, horregatik liburu hau oso interesgarria da eta erabilgarria baita ere denontzat. Galdetu behar dizugu, Josean, zergaitik sasoi hau, zergaitik erakarri zaituen eta zergaitik hartu duzun ikerketa hau jartzeko sasoi hau, eta gero, pertsonaiek buruz hitz egingo dugu, pertsonaiek ikaragarri ederrak direlako, Pito Ponsoletik hasita kapela gilea mundiala da, berak abiatuko du ikerketa, Anselmo Murugarren desagertuko da, Mikel Etebari izango da bere gurasoak aberatsak dira, eta eskatuko diote, mesedez argitzeko ia gertatu den berarekin, hor trama guztia hasiko da, baina zerbaitik sasoi honetan? Azken finean dalako gerra garaia, ez da ere gerra total bat, hau da, biztanleak hiritarrak segitzen dute beren bizimudu normalaiten, noizean ben erortze zaie granadatxo bat, edo beraiek esatu zuten bezala pepino bat, ez? Izan ere pepino hiek ez zian oso lerkari handiak, ez? Batez ere mine bat zuten harrikadak zian handikan, arratza handikan, ez atzian dugun mendi puntxa hortatik bototako harrikadak zian, orduan bitarten beren bizimudu zuekaten. Baina, claro, gerra testuinguru horretan,
bestelako gerra txikiak egiteko oso aukera handia zegoen. Eta, orduan hor sartzen da pixka bat alderdi beltza, ez? Nola, estanda txiki horien anparoan, beste batzuk beren estandare txikiago egite dituzten. Gero, aipatu duzu, Ponsol bezalako dendaria, Ponsol saiatzen da, neurri baten, bere aurra izan zanaren beste aur batzu bilatzen, eta hortaz, murugarrendarrak bilatzen dute bere semea topatzeko. Eta hor bat egiten dute, nolabait, amazurtza bat, beste amazurtza batekin. Hau da, bi amek umea galdutakoa, edo ustez galdutako bi amek bat egiten dute historian. Eta orduan hor Ponsol ezinbesteko pieza bada, Ponsol oso personaia argia dalako, merkatari oso nahi izatez aparte. Eta, bea saiatuko da argitzen egoera hori. Eta zailena, iruditzen zait, idazketa aldetik, egunerokotasun hori geuri heleraztea. Gehien gozatu dudanik egunerokotasunarekin izan delako. Esan duguna, hemen bombak erortzen da, granadak erortzen da biltz, baina pertsonaiek euren bizitza egingo dute, galdetu bilintzi gizakoari, baina zer edaten duten, txokolati hartzen noradoa zen, ze kafeteri dauzen, batzuk sagardo, bestatzuk koñak, bestatzuk txokolatie. Egunerokotasun hori, nola dokumentatu zara? Zenbat lan dago honen atzien? Lan handian neurri batean, gero ez sumatzeko lan handia da. Hau da, 19. mendeko edo 19. mendean bukaeran Donostin hainbat eguneroko ekintza nola ziren guztiz normala. Hortarako hori ikasi berdezu, gero zuk idazteko lasaitasun edo soltura batekin idazteko. Nola jazten ziren? Hori da, argi dago hor hainbat gauza ezin diala aipatu, orduan ez zielako existitzen. Bai elikadura mailan, bai janzkera mailan, bai ohitura mailan. Domekatako elizkizuna? Hori da, guretzako gaur egun, iaia exotiko bihurtzen dian gauzak, garai hortan guztiz egunerokoak zian. Eta, beste non baiten aipatu izan du, denok ja dagoeneko westerrak, edolako pelikulak, barneratuta ditugu, elementu guztiak, barneratuta dugu zer nolako janzkera zituzten kaboiak, edo nola Winchesterra zan erabiltzen zuten eskopeta. Baina, karo, nik hemengo militarrei, bai karlistei, bai liberalei, edo milizianoi, eskopeta bat eskutan jartzeko, noski, ezin esan eskopeta. Edo esaten bali badut, baita ere zehaztu berko dutea dan Remington bat edo dan beste baten bat. Eta naturaltasun batez, Remington hitza Mikelete bati esleitzeko, nik jakin berdet Mikeletek Remingtonak erabiltzen zituztela, Westerretako bakeroek Winchesterrak edo Coltak erabiltzen zituzten bezala. Orduan, nik uste nire burua izango litzake ikonografia hori edo lexiko guzti hori saiatzea nolabait barneratzen, gero 19. mendeko kasu honetan edo beste garai bateko historia kontatzeko naturaltasun batekin. Pertsonaia nagusiak, bigarren mailako pertsonaiak, baina gero ezinbestekoak izango direnak jakiteko ze gertatu den honekin guztiarekin. Zer izan da gidatu zaituena, hasierako mapa hau, Donostiakoa erakusten duzuna, izan duzu, guztia lotuta, pertsonaiak paperean, nola idatzi duzu? Maparena zoragarria da, maparena gero Garazi Arrulak editoreak gero baliatu zuen liburuan txartatzeko, baina esan da, ez dut egin pelikuletan ikustu ditugu, nola ari gorriz egindako olako loturak, baina etxean eukidet mapa, ploter batean imprimatu nuen Donostiko garai hartako mapa bat, gaina urte hortakoa, eta hori bai argi eukidet. Hau da, nik nehonek nahi nun bizi eta nire personaiak biziarazin ditun eremu horretan. Gero, egia esan da, lehen aipatu duan bezala, personai batzuk hartu dute indar gehiago, beste batzuk galdu indute, eta novela beltzetan gainera joku hori dago, ez da zuk irakurleari nolabait eskaini teizkiozu hainbat pista, hainbat personai, gero desagertzen dianak eta urtu egiten dianak. Orduan, batez ere, aipatu zuen bezala, testu ingurua oso markatuta dago, eta lehen ere aipatu dugunez, hiriak personaitasun hori hartzen du, eta hori da ukideten, segurazki argi ukiduan gauza bakarrenetako bat. Lo infraordinario edo l'infraordinaire George Perekena esango nuke, eta kasu honetan bitxia egin zitzaidan bere kotidianoa testura ekartzeko modua. Iruditzen zait,
nahiko originala eta estiloarekin, apur bat mugekin jolasten duela eta irakurtzekoa ere bai. Bueno, komiki asko gomendatzeko gogoa emate dit, baina pixkate lagunei ere keinu bat egiteatikan eta euskarazko komiki bat gomendatzeatikan, Odeien gaineko aldean komikia gomendatuko dut, Bertola Arrietak eta Sandra Garabioak lehengo urtean atera zutena, eta Txalaparta argitaletxean euskaraz aurki litekena. Ez da gai erreza, da suizidio baten ondoren, bikotearen suizidioan ondoren, pertsonatek pasa behar duen doluari buruzkoa da, bidai batian, gasolina batian geratzen da, baina nire utzet gidoi bezala eta liburu bezala azken urtetan irakurreten liburuik borobilena dela. Bat, berri xamarra detana, gogoan detana, izenburua itzultzeko lanik etzegoen, Waynesburg, Ohio, Sherwood Andersonena, eta euskeraz daukagu ja, Joanes Jauregik oso ondo itzulia. Eta idazle hori da, gero etorri ziren Amerikar, bai Ipar Amerika eta bai Hego Amerikako boomeko idazleak eta horiek dana, Rulfo batez ere, eta Folder eta konpainia hori dana, hortik etorri zen. Liburu hori zoragarria da, laburtsoa da, izen horretako Waynesburg herrian gertatzen da, tango personajeekin, hola gauza xume bat, eta liburu historikoki oso garrantzitsua da, eta ez oso ezaguna gure artean. Ohioan, Waynesburgeko herritik gertu, amildegi baten ertzeko egurrezko etxe koskor baten portxe handeatuan, gizontxo potolo urtetxu bat, atzera aurrera zebilen nervioso. Titia Monarriz, ze moduzko irakurketa egin duzu? Oso gustokoa, eta gainera esango nuke sorpresa ona ere hartu nuela. Aurretik pasa zian Joxanek biopik esaten da, ez? Ez da, eta hasieran, laburpena eta nazean bilintzen biopik edo moduko bat, eta gero jontxo, novela erutu zaitu, novela sendo bat, errez irakurtzen dana, baina harrapatzen zaituena, eta hasi eta baditu bere bihurguneak, baditu bere adar ustegabekoak, eta oso gustora irakurri dut, bere aurreko novela ere oso gustora irakurri nuen bezala. Hanka iztunak hitz egingo digu, narratzailea, konturatuko gara, bilintzen. Hanka izango dela, irakurlarentzat badalako hori bai, hasi bakarrik, intalazio bizkarrondo ze gertatzen hemen. Bai, gaina bilintxe gaixua bere garaian dakizuen bezala, bilintxe beste errena zan, pasatako hainbat maluren artean, errena zan, eta gainera, Granada arek txikitu zion hanka zein izango eta hanka ona. Orduan, hanka on horrek kontatzen du historioa, nolabait beste hankarekin edo bilintxen gainontzeko gorputz atalekin bat egin bitartean, bitartean nolabait gaixoaren zain dagoen bitartean, gu esaspertzeko. Baina hala ere, badago hor, eta ez dugu spoilerrik egingo, bilintxeran kai, eta gero bat batien da, ui, eta non dago bilintx. Eta non dago bilintx eta gero. Fikzioan jarriko dizkigu pertsonaia, esan dugu, errealak, irakurle moduan, ze ondo jasotzen den hori, bada kontu bat gainera, Kike zuri gustatzen zaizuna, Karlisten eta liberalen eta... Carlos eta Doña Margarita. Bai, eta niretzat hori da daukan balio handienetako bat ere, liburua oso ondo dokumentatu dela, pepinoen kopuruak ere, handik zetozten pepinoak eta zenbat, eta esatezu, Jontxo, dokumentazio lan eder bat egin da dola ikusten da. Orain dela gutxi egin genuen pintxopote literario bat, berak etzekin, baina antolatu genian, pintxopote literario bat, eta orduan lagun kuadrilla bat bildu ginen, denak liburuarekin,
liburu hanek ere korreta, eta orduan kontatu zizkion, hori ba, pixat hemen azaltzen diren, albiste horien, azaltzen diren datu horien atzean zer dagoen, eta egia lan ona egin duke, Bueno, mi esker. Lan pixkata egin duke, Bai, pixkat, txurak inditugu, bai. Galdetuko dizuet, zein dan pertsonaia gustukoena liburutik, oso zaila dalako bat aukeratzi ebe bai, baina aprobetxatuko dut bi hizkuntzalari egon da hemen, hizkuntzaren hartu dugulako, bueno, batzuk izango dira, maila sozialari dagokionez, leku batekuek, euren artien nola hitz egingo duten, oso landuta dago, Ponsol bera, nik aurreratzen dut, ja super Ponsol zale naizela, pertsonaia gustukoena izan da niretzat bera zalantza barik, aita atarratzekoa jarri diozu, eta horrek ere jokua dakar, beste lan gehitu bat, Josean eta Kike nola ikusten duzun hori? Bai, bueno, Ponsol berez, gaina hor termino bat baita ere, hola, berria, ponsoltasunez, ez, ba, hola, politez eta bea izaiteko modu edukatu horretan, naiz da egoera txarrian egon behin galtzen ez duna. Eta, bueno, ba, hor saiatu nintzen bere garaian, azken finean, filologoen fobiak eta filiak eta neurak beti agertzen zizkigu, saiatu nintzen ez gehiagin nabarmentzen, baina bai, iruditzen zaidan, bai jergak eta bai personaien arteko nolait ezberdintasun hori, leheno aipatu dugulako ez, Donostin bazeolako, sardotegitako nagusiak, dendariak eta baita ere milinizianoak, orduan hor nola baita bakoitzak bere moduan itzen behar baina albaldi mazan alako erregulartasun baten. Orduan, Ponsolek egiten duna da, beak pentsatzen du, bere aitaren arrasto bakarra dela hitz bakarra, prefosta hitza, baina, besteok irakurleak eta bilintxek beak esaten dio ez uste duzu zure aitaren izkera asko gehiago dakazula. Erregistro ezberdin horiek, Kike, zuretzat, ikergai izan dena, urte askotan bebai, eta edabidei dagokienez ere, hori bultzatzen egon zarela, erregistro ezberdinen garrantzia eta berretabar, liburuan badau, zelan irakurrizu? Bai, eta nik uste hori erakartzen zaitula, gainera, nik uste oso modu egokian, eta dosi oso ondo dosifikatuta dagoela hori ere, eta orduan ematen dio kolore bat, eta irudikatzen dezu, zer izan ziteken ere, garai hartako Donostia aura, ez? Donostia nahikoa euskalduna, baina, azento, izkera eta diferentekin, ez? Eta hor, hor pixa Joseanen biografia ezagutzen dugun, Jontxo bera ere azaldu da, noski, berak ere azaldu behartuen, eta, baditu horrelako azpikode batzuk, esaten dugu, sardotegiak azaldu behartuen bezala, ez? Jontxo. Ze pertsonaia aukeratzen zoie, posible da? Aukeratzie bat? Zeinekin gozatu zu? Josean asko, idazten zeinekin gozatu duzu, irakurtzen Kike zeinekin? Bai, ere Ponsol oso deigarria egintzait, ze novela beltza izanik, ten uste hor dagoela novelaren merituetako bat ere badela, hemen ez dago poliziarik, baina ikertzailea bai, eta orduan ikertzaile hori izatea, Donostiko kapelagile bat, eta hori, bere berezitasunak dituena, eta hor denda dago, eta, nik uste, bada zinematografikoa ere. Bai, gero ikusiko dugu, gure zinemagile hauek mintzat erresa daukat, gidoi egokitu bat diteko. Baina, aipatuta personai bat, nik egia esan da, idatziala, nik hartu jotalako kariño berezi bat Jose Luis Leclerki, hau da, Ponsolen mutikoari edo Ponsolen denda mandatari lanak egiten ditunari, eta, saiatu nez gainea, txokotxo bat ematen, bea funtzionatzeko duen moduan, modu jostari eta baitare imaginatibo hortan, eta, nik adibidez, kariño berezi hartu diote personai horri, gerora gainera, Ponsolen ondarea. Hori da, gaur egun existitzen den, Donostienetatik existitzen den gauza gutxienetako bat, bere kapela denda? Bai, ze kasualidadez, gaur egungo Ponsol dendako jabeak dira Leclertar baten
ondorengoak. Eta dauden beste bi kapela dendak Donostin, Leclerc izenekoak dira, baita ere Leclerc horren ondorengoak. Beraz horrelako dinastia bat sortzen da, baina nik dinastia horren lehenengo harria edo, lehenengo personaia, nik uste personaia maitagarria irudikatzen dudala, iruditzaielako, hala bertzula izan, pensa norbaitek zure denda eta zure ondarea ari emateko. Gure buluagoan niretzat behintzat garrantzia daukan liburua da Jardin Sofia. Da Santiago Beroteren tesi doktoralaren ondorioz idatzitako liburu bat, eta bertan azaltzen du pixkat filosofia eta jardinaren historian arteko harremana. Hau da nolabait, liburu, oinarrizko liburu bat, historian zehar atzera egin nahi dezun horietan, informazioa bilatzeko. Eta gero ja nolabait, jarduera etiko bat jorratzeko teoria moduan, ni Gilles Clement paisajista frantsesaren oso zalea naiz, eta beak idatzitako El manifiesto del tercer paisaje aipatuko nuke. Lurgarden izereko liburuan, orain dela gutxi idatzitako nire liburuan, nolabait, nire hasierako ibilbidea aipatzen dut, pixka sarrera moduan, ni presentatzen naiz pertsona bezala, eta paisajismo munduan eukideten garapen horren laburbilduma bat egiten dut hasieran, eta gero nolabait, lurgarden jardinaren bilakaeran nondik norakoak, jardina betetzen duten jardin desberdinen azalpenak azaltzen ditut, eta anekdota desberdin batzukin, nolabait, jardinak 10 urte betetzen zituen urte hortan, egin beharreko erronka bat izan zen liburu ateratzea, eta normalean bisita gidatuetan egiten dituten azalpenak hor daude isladatuak. Jargi betearekin, aipatu behar dut, nik uste nire bizitzan maitagarrien daukaeten novela bat, dala El hombre que se enamoró de la luna. Orain ez naiz gogoratzen nork idatzi zuen, baina gutxitan gertatu zait liburu bat hartu eta ezin irakurtzi ez ustea, jarraian irakurri nun, lehendabiziko aldiz. Bertan, Estatu Batutako oesteko familia tipiko bat, sexu jarduera anitzak isladatzen ditu, familia eredu berriak baita ere planteatzen ditu, eta naturarekiko lotura bat isladatzen da baita ere bertan. Ez dakit, niri da bizitzan gustatu zaiten liburua, gustoen irakurreten liburua, eta jargi betearekin, El hombre que se enamoró de la luna, liburu hori komendatuko nuke, bai edo bai. Nik normalian denbora pasa baino gehiago irakurtzen dituten liburuak dira nolabait beraietatik zerbait ikasteko, ez? Nolabait pentsakera azkartuko didaten liburuak aukeratzen ditut. Orain azkeneko aldian nago nahiko murgilduta literatura inguruko liburutan, ez? Natura eta literatura uztartzen dituzten liburu horietan, naturaren inteligentziaren inguruko liburuak eta holako liburuak. Baina beti ere bilatzen dut, nolabait masaileko bat emango didan liburu hori, ez? Lehendabizi aipatu dezaket hor posketan den izan zala, oteizak idatzik autoako posketan den izan zen, nire bizitzan hasiera batean eman zian masaileko haundiena, eta saiatzen naiz liburuak nolabait izkortzean ere adimena. Eta hori guztia, esan duguna, detaile txiki horiekin, autopsiak egiten Mikel Etorrena Santelmon egongo dielako, eta klaustro egongo dalako soldaduz beteta, eta ikaragarria da, orain gaur egun zer bihurtu dan guztia, eta nondik gatozen, eta ze tarte txikian bebai. Emakumeen begira da, aipatuko dizuet, oso sasoi maskulinizatua da bebai, zer egiten zuten eta nortzuk zuten hitz egiteko, eta hotxa eta bar, hala ere, 18 titulutik hasita, eta emakume batzuk egongo di hor, horren zeregin egiten, horren aipamena jasoko dute. Lehen esan dute, nik uste hor implizitoki baude beste bi emakume, hor liburu hortan. Emakume bat bere burua nolabait aldenduta edo aparte xamarra ikusten duena, kasu honetan Ponsolen emaztea. Eta bestetik badago beste emakume bat, 18 baita ere, hau da, umia galdu duten bi emakume, kasu honetan Teresa,
Teresa Iribas, eta berak halako jarrera aktibo bat daukana, eta nolabait resignaziorako tarterik ez daukana. Eta orduan, neurri baten, dagoen bigarren historia hori da amazurtza izaten bi emakume ditugu. Mamerta eta Teresa eta Nikolasa tarteka oso gitxi agertuko zaiguna eta gogoz geratuko badena. Noski, Nikolasa ez da amazurtza, baino Nikolasa esango nuke dela senar zurtza. Nikolasa pensatu berdeu emakume bat, gainera, bilintz biliko zan, bere berso, bere poesiak, bere sagardotegiak, bere jendetasuna zabaltzen, baina hortaz aparte, gogoratu behar da, Antzokizarreko dendako berso paperak beraiek saltze zituztela bai, eta Nikolasak ikusiko zuen bere senarraren horre Loiolan egiten zituen dantzen berri bersotan jarria, beraz, nik uste hor badaola beste novela bat Nikolasaren ikuspegi hori azaltzeko nolakoa zan bilintz esateko. Egunkarian ere agertuko dira, berari eskainetako bertso eder batzuk, bada non aztertu, bada kontu bat gainera asko gustatzen zaizuena, zuei. Bai, eta ni ere atzera begirako horretan deskubritzen dezulako azkenean, eta ni ere banaiz, garai bateko testuak bere originalak irakurtzeko, edo periodiko zaharretara jo, eta ohartzen zara zenbat aldatu garen, eta ze gutxi aldatu garen, bietaz. Ohartzen zara, eta badia aspektu batzuk hori lehen aipatzen genuena, oso gutxi aldatu dira, personen arteko harremanak, botere harremanak, eta hori guztia hemen ondo islatuta da. Bai, nik uste ere novela beltzak badauka beste ezaugarri hori, ez da bakarrik hilketak eta ikerlarik novela beltzak ere badauka eta auki berdu. Halako kritika edo gutxinez lupa bat jartzea egoera sozial konkreto batean. Eta nik uste hori kanonikoa dian egile guztiek beti alderdi sozial horri ere behiratu diotela, novela beltzan bitartez, hau da, burrukak eta ikerketak eta hilketak, baino aldi beren ere, beste ez dakit, New Yorkeko komisario buruaren ustelkeria eta alkate baten eskupekoen aldeko jarre hori urrun. Eta hemen, udaletxerako bisitak, eta horiek ere ematen dute, jokua ematen dute, hor dago. Identitatea da, sei ipuinez osatua dagoen narrazio bilduma honetako gai zentrala. Egilearen lehen lan honek, Kutxa Fundazioak ematen duen Donostia Kultura Saria jaso zuen 2024an. Izenburuan ageri diren bi helburu horiek bultzatu dute Perurena saiakera ontzera. Eta dokumentazioaz gain, hainbat hiztunen testigantzak ere jaso ditu horretarako. Neskatxa Ipurterre eta Alaia da itzel, eta abentura zalea. Herrian bizi duten iluntasunetik ateratzeko seinale magikoa jasoko du. Eta haranon Basajaun eta Amarirekin egingo duen topo. Adin batetik aurrera, hainbat jarduera aldrebestu, mugatu eta lardaskatu ite zaizkigu. Sasoia ezin utziz, saiatzen geha lere eta gimnasioan edo behobian izena ematen dugu. Korpore sano beraz arrastaka. Men sanare nahiko lanak, eta duela 3 hilabete irakurritako zera horren izenburua ezin gogoratu zibiltzen geha. Bada jarduera bat ordia, adinak gora inarren, landu eta hobetu dezakeguna. Michel de Montaigne beak esan zuen hori zela beretzako altxorrik handiena. Gure Luian Selmik ere gogoratu zigun horren galera handia zela, eta Ruperrek ere gogorarazi zigun horren berri kantuz. Izan ere, adiskidetasuna, adiskidantza, da dugun altxorrik handiena landu dezakeguna, eta hortaz, bakoitzak bere adiskide bilduma txikia prestatu, zaindu, txukundu eta alde neurrian eguneratu.